Eta hitz bat ez dutela da erabiltzen, bakarrik irakurtzen. Eta da eredua. Eredu bat. Eta militantea ezin hobea. Hala eta ere gizon idekia eta deneri bueno, beti prest, gauzak alberrekin egiteko. Kultura arloan izan zen, segurasko hemen ere esan zuen lehen da bizikoa, kultura eta artea, gizarteai beharrezko zaiola bizitzeko. Eta gehienek, inguruetako gehienek, jakin zuten, behar hori egin behar zela, albezain zuten, eta jakik zabalizuen. Oio hori, gure Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian behar. Abertzalea handi bat izan zen, Euskal kulturari, Euskal gintzari bizia eman ziona. Iruruko jurte, mugimendu abertzale ezkertzera eraman duena Ipar Euskal Herrirat, basamortua trebeskatu duena beste lagun batzukin, gure ideien plazaratzeko, eta iraun duena, bai batera plataformaan, ehatxe baien bedean, edoen bata aldizkaria ateratzen astez-aste edo hilabetez hilabete azken urteetan, bururaino kongresuko testuak komentatzen eta abar, beraz atxiki du burua sutik bururaino eta galtzea handia da guretzat, bere hildotik segitu bat dugu amoko urteetan. Gaur zertxarez, hemen gira haren horretan eta jaldezai ongi eta katxuki laguntuko dugu, bere azken egon dira.